Antzina, Trianoko mendiak eta bere burdin mehatzeak, erromatarren garaian jada ezagunak, komunalak ziren. Somorrostro haraneko bizilagunek, nekazaritza eta abeltzantza lanak, betetako lanarekin eta mearen garraioarekin bateratzen zituzten. Mehatzaritza funtsezkoa zen baserriaren ekonomia eskasa osatzeko, eta banaka egiten zen, gainazalean eta oinarrizko tresna eta teknikekin, hala nola mokoa eta pala, burdinazko ziriak, suak eta bolbora. Meategi horiek, Europako garrantzitsuenak izatera iritsi ziren, mineralaren kalitatea eta ugaritasunagatik, eta itsasoaren hurbiltasunagatik. Mineral gehiena esportatu zen, batez ere Ingalaterrara, eta horretarako, meategiak itsasadar berarekin lotzen zituen trenbide sare bat eraiki zen.